Beste urtebetez, zuhaitz eguna ospatzen egia gaur, bi ikastetxetako ikasle dauzkeu, eukiko ditugu goizen zehar, jakintza ikastolakok eta Urdaneta ikastetxetik etorriko die gazte, ja batzuk lanen dare, hortan daude. Aurten 30 bat zuhaitz landatuko ditugula, eta hori helburu pixkat izan da beti bezala, ez azkenen bakigu ze importantzia dauketen zuhaitzak gure ingurumeneako eta ze importantzia zeobia xurgatzen laguntzen dutelako, baina baita ere zonalde honetan ikusi genuen beharra zeola baita hori ez, pixka goxatzeko lekua eta guzki asko ematen du lekua eta orduan baita ere itzala sortzeko pixka bat, ez? Jendea pasatzen dihon jendeak baita eukitzeko deskanso zona batzuk bezala, ez? Eran esplikau digute zuhaitzak pertsonantzat dela oso garrantzitsu, zeba oksigenoa bota dituzten eta CO2 hartzen duten. Gauza txarrak hartuta gauza honak botatzen dituzten. Gu aidea zuhaitzak landatzen eta gu hiruok gea zuhaitzak landatzen eta guretzat oso dago. Bai, hemen guguna da eta ondo iruditu zaigu asko ikasi dugu. Eta zuhaitza jartzez gain, baita ere gero aulki batzuk eta jartzea aurre ikusten dugu. Pixka bat hori esan deun helburu hori lortzeko, ez? Izateko zona bat nun jendea pasatu dezaken eta baita ere egon, ez? Lasai-lasai.